Gabon guztioi, azkena gure alde Ertzainak taldearen kontzertu sortan lehenengoa. Gaur bertan, minutu oso gutxi barru hasiko da hemen, Bekeko Bizkaia Arena pabilorian, eta EITB-ren bidez aukera duzue, gau magikoa izango dela agindu diguten hau, zuzen zuzenean jarraitzeko. Era honetako kontzertu bat aurrez aurre bizitzia bezalakorik ez dago, pista honetan daudenen emozioa eta irrika ikustea besterik ez da behar horretaz jabetzeko, baina gaur erabateko ahalegin egingo dugu, kontzertua etxeko epelean jarraituko duzueno gau gogoan garria pasaleza zuen. Ia 20 urte igaro dira, Ertzainakek zuzeneko azken kontzertua eman eta taldea desegintzenetik, baina 80ko eta 80ko hamarkada nahiek sortu zituzten kantuek segitzen dute euskal herritarren soinu unibertsoa zipristintzen. Orain bi urte Garik eta Josu Zabalak egin zituzten kontzertuek piztu zuten grina, eta gaur eszenatokira datoz Ertzainak bezala, Gari eta Josu bera eta Ertzainaken betiko bateria jolea Txampi eurekin batera izango dira, Miguel Moyano gitarra jolea eta Oier Aldekoa basu jolea ere. Eta gauean zehar euren errepertorioko kantuen errepasoa egiten duten bitartean batuko zaizkie Euskal Herrian nor diren musikari eta kantariak. Sorpresaz eta emozioz beteriko gaua izango da gaurkoa, batzen gaituzten emozioz beteriko gaua. Eta batu, kontzertu honek batu ditu, belaunaldi desberdinak. Gaur bada hemen jendea, Ertzainak desegin zenean oraindik jaio ere egin etzena, askok gurasoengandik edo osaba izebaren batengandik jasoko zuten doinu hauen berri, eta gaur elkarrekin izango dute horretaz disfrutatzeko aukera. Etxetik izango duzuen bezala, kontzertu honen irudi dotoreak eskaintzeko eszenatokiaren inguruan 14 kamerek bilduko dute une bakoitzean zirkinik ikusgarriena. Gainera holtza inguruan lehen aldiz 360 graduko grabaketarako 4 kamera berezi jarri ditugu, eta igandetik aurrera EITB-ren YouTubeko kanalean izango duzu aukera gaur hemen entzungo diren kantu eta kasko bizitzeko, euren artean Gari, Josu eta Txampiren artean bazeundete bezala. Eszenatokira irtetzeko prest Josu Zabala, Gari, Txampi jendea zain dute, unkituta urduri ere badago jendea norberaren biografian ereserki izan diren, hain garrantzitsu izan diren kantuak entzuteko. Badago ikusmina euren errepertori hori nola aurkeztuko diguten entzuteko. Eta ziur gaude ez dutela utzik egingo, dena ematera datoz eszenatokira Ertzainak taldea. Azkena gure alde, prest eszenatokira irtetzeko. Ordu luze zantxeguetan aritu dira azken hilabeteetan, egunero lau orduz bai gutxienez aitortu diguten abatik, eta berriz ere oso bide desberdinak hartutako musikariek elkartu eta lortu dute afinatzea euren jokera, gustura daude lortu dutelako. Prest daude euren tokietan, publikoa gogotsu zain, azkena gure alde Ertzainak ia 20 urteren ondoren zuzenean.
Encontramos
Thank you.
eskerrik asko hemen izateagatik. Gau berezi honetan, eskerrik asko. Oh,
ditut ikusta irisen diatuko alamlaratzen gaiatik onarazko grafiti beltzaz bombatzeko balioko lukan brikago arrezo mundu aradoia bilakatzen ez duen kostam ez du brumatxua bilakatzen zara. Paralisia sentimentala joan aizetan maitia kutxun arrastana jarrik azaitut punkitzan jarrik azaitut punkitzan armatzen tonikoaren gaitxetan ospitalesik gabrikoetan zein indara abakimazuk aditu zama etorri Nafarrak eta Gipuzkoak etorri aldea Legazpiarrak ere eta Bizkaitarrak oiek eta Arabarrak nundare Parraldekuak Iparraldekuak. Kristalaren bestaldera bibegiak iltzatui jada ez dut konpranitu zein ez gizan ditzen naizan dena aldatu da eta guzi horrek mina egiten dit arpegia daukada zintxuratua izpiluen aurrean.
estará imagina ahora en demora tan calzanda taburua nasta sai que ai sean bestala y tu rileo Baina obeja zolenak azola Berandu dut aldatzeko iragana Ispiluaren aurrera Ispiluaren aurrera Ispiluaren aurrera Baina obeja zolenak azola Berandu dut aldatzeko iragana A los cuartos, Sergio Sol. Sergio Sol, tío. Oian lelea guretzat abarkei dartzelan iesa uspena eta isiltzea Oian lelea zultani euren gisara ukitzea Gordeak dituzu armata izbien kontrako atzei duatzea Eta gune gara gasen mende gauden okeren omen gaude Ez dute guzten maitatzen Tortura sufritzen zelatan ustatzen gutunak idazten eta bertanen Eutsi zioten minari gaina bakardaleak irentxi Gortek justizia inzietan matoitxukune gisa Maiz borrokatuak iramoz, baina maiz amultzean nahi Ez dute guzten behitatzen gauean, ez aburrik ez negarrik gauean Ez zerratik ez Siren agarrai, si bakarra gauean. Eraman zuten Franciscius gaztea baitaren engusun domak hilguere. Etorri ziren pasiokara, bobizan zelagunen bila. Bostonen, Chicagon, Saigonen, Santiago, Basobian, Gasteizen eta Belfasten. La beste ahi bat lekutan Auzalara nahi gabea Ez dute guztek maitatzen gauea Ez aburrik ez negarri gauea Ez zergatik ez norari gabe Siren agarrai si bakarra gauea Zatoztean ahi eiborrokan Gondo nahi duten guztiak Gerra nahoitu zintxazen Baina gerra egon badao Arrainak itxasua behar du Tarriak zo behar zaitu Gure gogoak iraun artian Ez da beldurra nagusituko Ez dute guztien maitatzen gauean Ez da burrik ez nahi gauean
altxatua iz betik orduan leku gardinara joateko berriz autobusen ez duko itura zuar begia da horra ditara guan inoiz ez baza betiko enkontra inoiz ez batzala betiko enkontra baina inoiz ez batzala guzo kaso guzo zabia gartagia suatakea deustuko zuia tuarka jo mazko pioten kontra lehen bokadilloa zera maten pontxikoa guain asko zera aztu nago ditu gaxara bardu azkar ustu motor hori bari batzaean gogo ari dira guaindu akabaza Pa botilla Pa voglio Salam pasciori A casa Esta li sa con me Zantxaraza Ordua duketa Ez duk ezer behar Soinik suertea Kokosen bari Apuntatu ongi Sue maio Rekonbertizak Sue maie Reconvertiza Sue maior Reconvertiza Sue maior preso politiko en senide lagun eta maitalen alde kantu hau egin genduenean bosteun deru talau ziren erora sortziron era eldu ziren oaindik egun da brogei eta mar gehiago falta dira betxena Giza eskubideak denontza. Giza
zamaik gabe baino latzago. Isilik inola ez zobea lesko, isilik inola ez zobea lesko, gainera mundu zarrak musika udezaztu, abestuta zarrago zaztu, omaite ez duena bizitxerik ez du. Kaixo lagun guziok kukara ertzanek, kaixo lagun guziok gara ertzainak, batzuk horraz berotzen dizkigute gainak, ertzainak, berotzen gainak, gu musika zuzkurtu dizkinen zainak. Kolokatu behar du edo nola, kolokatu behar du edo nola, gu mozkortzeko bozka horiek orkakola, como el ronca rola. Mira que me va a hacer esa rasca fina, o la china va a dejar tu arriba siña, o tu alianza te quedó en guay sin guiña, rasca fina, tu arriba siña,
Alkarrekin oean izango bagina. Itxaro Bordaren kantu batekin jarraituko. Larru beltza. Emigrazioen arazoa gure artean ere izan da. Eta orain beste batzuei tokatzen zaie. Eta ganera gaur daukagun kanta honetan Xabier Zaberoni eta Zatzan ditugu plaza desolatuetan
gara garaian matxuak airean loaz justiziara larru beltzak sardeskatuz enboraran horratzak plegatzen gabiltza larru beltzak josi asmo. Aurretan hiltzen denik goxean karrara lautara otzean ogi beharraren premiak xabelatzen doaz justiziaren larru bertzak xardeskatuz denboraren horratzak regatzen gabiltzak zuetan galdez daude dano noiz bota diren baren aurrak itzuliko baina denako masuntzaz beteri doaz justiziaren larru batzak sardaskatuz temporaren horratzak negatzan gabiltzak bizitza imprevisiblea dela, ez jargi dago gaurko egunean, ez genuen espero olakorik, ez zuek, ez guk, ez eta hainbat, gaur euren sarrera atarata, ezin izan dira gurekin hemen disfrutatzen, dantzatzen, eta ondo pasatzen, batzuk, lana dela eta beste batzuk,
gaixotasuna dela. Urrengo kanta eskaini nahi dugu hain zuzen Beazpiko lagun bateri, Bitxor Bolinagari, bera auzian dago, hemen zan gurekin izateko, eta baitaren hola ez, gure komunikaziotan ibilidan Gotzon Barandiarani, eutxi, bizitzak merezi du bizitzea eta, bazen! Nik enkargatua izan nahi nuen, baina ondan okizataz kaiotzati, puta soma batzuk lastarik ez gara, baina usulara sentin masinintzan oso gazte bizietan, jara mazortzi zigarroriak paketeko iara sekin, baina da bida sege guaztenak esaten zuen. Zagara mairunteko edo zain umek tripi bat baten dut aurre alako seko kira guztie. Hauxe duk hauxe. Zorra Pablo Ire gure sonen zozan Arrapa nuan amona gillan Itzalarik Egin gabe intzen ora indik Baina la bida sigue Guaztenak esoten zuen Eta gero goita berte Beratzile eta gumbagaro Bago hemen baldera Guna ospatzen Mozorri Hauxe duk hauxe Destino petra la hauxe. Eta gargabean ez banauzu ikusten, oean egon gonauk edondoko komisarian. Yeah.
noiz arte jarraituko du. Thank you.
jaraituko dudatza. Noiz arte jaraituko dudatza. Sibiz baja. Thank you.
duzue eta horrentzain nolo egin eskortu egin hau zue eta horrentzain nolo egin Aparotik, Iruñotik
Utsia oro ya tan de son, chagre marzo arrastrado.
Erantzuazte. Ondo, gazteo. A ver, Rekalde, nunda Rekalde. Thank you.
Gozagarria, entzungarria, zirraragarria, bakoitzak jar diezaiola atzetik kontzertu hau entzutean bizitakoari nahi duen garria. 19 kantu, asko orain 30 urteko kutsu beretsuarekin, beste batzuk moldaketa nabarmenekin, baina guztiak ere dena emanez estenatokian eskaini ditu ertzainakek. Eta ikusten duzue publikoa, zaleak, aspaldi eta aspaldian kontzertuetara joan gabeko jendea, burua urdindutakoak asko, gaur berriz ere ertzainaken kantuekin gozatzen eta eurekin kantatzen eztarria urratu arte. Egon dira gainera emanaldia are bereziago egin duten lagunak eta ekarpenak. Kari Josu eta Txampiri Bingen Mendizabal batu zaie, ertzainakeko kide izan zena, teklaiodea, eta izan dira baita ere Broken Brothers Band iruñarrak, John Celestino eta kompainia, eta baita Alos Quartet soka laukotea ere. Eta guztiek eman diete are ukitu unkigarriagoa, kantu gogoangarri, ispiluaren aurrean, garru beltzak edota entzun berri dugun zer esanik ez aitormena honi ere. Izan da, pixkanaka intentsitatea areagotzen joan den kontzertua, azkenengo kantu enten aitormenan esan dute, orain ezin eutxi izan ginena, nik uste dut gaur gauean, izan ginen horren zati bat behintzat gogoratu eta berreskuratu dugula. Baina jendeak gehiago nahi du, jendeak ez du alde egiten. Egia da oraindik ere geratu zaizkigula entzun gabe ertzainaken errepertorioan pisu handia izan duten eta izan zuten kantuak, eta horiek entzuteko esperantzan hor dago jendea. Bizkaiarena bete-beteta, giro ezin hobea, Armaietan ere jendea saltoka. 20 urteren buruan, ia 20 urteren buruan berriz ere ertzainak zuzenean entzutera etorrika. Laurogeita hirugarren urtean lehen diskoa, ertzainak izeneko diskoa atera zuenetik, laurogeita hamabigarren urtean denboraren orratzak atera zuen arte, egon ziren beste lau, hau den aldatu nahi nuke, Salda badago, Amez prefabrikatuak eta zuzenean grabaturikoa, eta disko horietako guztietako kantuekin osatu dute gaurko errepertorioa. Ikusten duzu, festa giroa, jai giroa dago, Bizkaiarenak jendea ondo pasatzera etorri da, eta ondo pasatzen ari da. Jendea gehiago nahi du, eta gehiagoren esperoan dago. Eta berriz ere, eszenatokira noiz etorriko diren zain. Asko. Ordu terdiko kontzertua izan da orain arte, ordu terdi horretan publikoa gogobete eta aseta utzi dute, baina orain zerbait gehiago badago, zerbait gehiago badator, berriz ere estenatokira etorri dira. Master
seme alabez eta lan kontxe berri bateko diru behar. Gehiagia zuen batetan ardua biotik atera zuen eskopeta. Eta beste bat katu erretzat eta pareko ta ernan erren eta eta doroa eta gorri da batean despertadora forzando eta guartzen aizten ametsa izan dela soilik amezoan ez da zer erdatu zerratik orduan ez zindu da saitu zukalean jarratzen dira joan batan bosko hartia besteak alduan tarduan bostiro txuten dira eta gero soilik isiltasuna pasilloan urran batzuk irristatzen eta berren amaitu nahi ez zorten. Baina jo, badu nahi dik, zaragin bi handik, ospaita hemen dik, zaragin bi handik, ospaita hemen dik, zaragin bi handik, ospaita hemen zuintzan, iko zaitu gara balbora usaina odola parketan irezazu guaita, irezazu bertan ez badu zuintzan, ido zaude ez badu zuintzan, iko zaitu gara balbora usaina odola parketan irezazu guaita, irezazu bertan ez badu zuintzan, ido zaude ez badu zuintzan, iko zaitu gara balbora usaina odola parketan irezazu guaita, irezazu bertan ez badu zuintzan. Guantanamo tiene un sol sobre su piel duradera que gira por Caimanara con su ritmo juguetón. Caimanara es la razón, qué palabra impresionante. Caimanara militante se entrena cada mañana por la base americana, que es una mancha insultante. No se duerme Caimanara sobre la noche antillana, ella ve la soberana con la luz de su bandera. Caimanara es la primera herida por sus costados, la de brazos desangrados.
la heroico Jaime Sanz, la que ha visto tantas veces sus hijos asesinados. Egun batzuk horrela dira, aldaki guokun eroen
Askatasunarekin larruta noai da larrezke txuegia da Hortik ibiltzeko kontuta Ezo gueltarik eman behar Ezo bardenak ezo data Ez da inoronik denantzan Norka ez du maite askatasuna Naiz da lardaren esku artean Ez zintzaik juda gira Gehi egida Ilotzak garasika Zenbat salto, zenbat poz eta zenbat emozio, zenbat oroitzapen bide batez, zenbat oroimen bizi berritu diren gaur hemen. Izan ere, zenbat parranda, zenbat maite mintze eta zenbat tristealdi lagundu dituzten ertzainaken kantuek pertsona askoren bizitzetan eta esperientzia horiek guztiak bizi berritzen eta berbizitzen ari dira gaur. Bizkaia arena horretara etorri diren asko publikoari begiratu besterik ez dago jendea zeinen gogo beteta geratu den ikusteko irrifarreak eragindako zenbat zimur eder ere ikusten diren bide batez estilo desberdinetako kantuak entzun ditugu gaur gaueko kontzertu honetan azken hiru kantu hauek horren erakusle Ile Zazuaita, Guantanamera, Bakean utzi arte,
ertzainaken aldi desberdinen erakusle, ertzainaken evoluzioaren, bilakaeraren erakusle. Baina guztiak ere zeinen ongi ekarriak 2022 honetara. Ia 30 urte pasa direnean, 1983an azken kontzertura eman zutenetik. Baina jendeak ez du joateko asmorik, oraindik behintzat ez. Gehiagoren gogoz dago eta etorriko den itxaropen ez nonbait. Amarrak eta laurden inguruan hasi da kontzertua, gauerdia pasea da, baina oraindik ere jendea kantua jarraitzen du. Eta berriz ere estenatoki gainera, ertzainakeko partaideak etorriko diren itxaropenarekin. Gaurko kontzertu gogoan garri honi, behar den bezalako errematea emateko. Bertan dira. Gusten ditugu, bakoitza bere postuetan, Txampi bateriaren, bateriak inguratuta, Josu eskusoinua aldean duela, eta Gari mikrofonoa prest duen. Gora ira marcha
Tito Aldama, Ibon Sargasco.
Nahiko mekatua, libretxeko edo zein pegatua, libretxeko edo zein pegatua, libretxeko edo zein pegatua. Euskal txokoetan laterinko nena, berdi autoi guana pil-pilea, eta arratxalde oso arxies. Guarbola, palmera nire inba bihurtuko da! Orain bai, arrautz bat pinu batean gogoan garri horrekin euren jatorriko izaera hori ageri-agerian utzita, amaitu da Ertzainak taldearen kontzertua lehen diskoko bi kanturekin amaitu ere, etxo eta arrautz bat pinu batean gogoan garri horrekin. Ez denako tokian, elkarri helduta irrifartxu emandako kontzertu dotore horrekin emozionatuta ere bai, ikusten ditugu musikari guztiak eta zer esanik ez publikoa, emozio donatuta publikoaren eskerron hori jasotzen. Gogoratu, gaurko kontzertua izango dela barru-barrutik bizitzeko modua ere, 360 graduko ikuspegia ematen duten kamera bereziekin grabatu dugulako, eta igandetik aurrera ikusgai izango da hori EITB-ren YouTubeko kanalean. Kontzertua barrutik bizitzeko aukera hori izango duzue. Azkena gure alde kontzertu sortan lehena beraz, amaitu da. Bihar berriz ere beste itzordu bat dute Beken, berriz ere Bet jendez lepo ikusuko dugu. Eta azkena, gura bai azkena urtarrilaren seikoa errege egunekoa izango da, Gasteizen eskainiko dutena, Ertzainak taldearentzat erreferentziazkoa izan zen hirian. Besterik ez gure aldetik, lantalde zabala, 30 lagun baino gehiagoko lantaldea aritu da gaur, hemen Barakaldoko Beken, 17 kamerak eman diguten ikuspuntutik, gaurko kontzertua zuei erakusten. Hemen bizi izan ditugun emozioak, batzen gaituzten emozioak saiatu gara pantailaren beste aldera bidaltzen, lortu izena espero dugu. Gabon guztioi, eta segi ondo.
En Eroski, esta Navidad suma...